Kaixo! Aste honetako adierazle ekonomiko garrantzitsuenak errepasatuko ditugu. Hau, aste ekonomia da. Euskadiko enpresa sektoreak dinamismo handia mantentzen du. 2025ko urtarrilatik irailera bitartean, 2849 enpresa berriz sortu ziren. 2024ko aldi berean, baino 13,2 gehiago. Aitzitik, aldi horretan bertan, 1150 sozietate desegin ziren. 2024an baino 6,1 gehiago. Enpresen errotazio altu honek, enpresa ehuna ingurune aldakor batera egokitzen ari dela erakusten du. Sektore berritzaileetan enpresak sortuz eta tradizionaletan deseginez. Merkataritzak albiste onak ematen jarraitzen du. Izan ere, sektorearen salmentak 2,6 hasi ziren 2025ko hirugarren hiruhilekoan. Bilakaera positiboa izan da 3 azpisektoreetan. Eta bereziki, nabarmendu da ibilgailu motordunen salmenta eta konponketa. 11,5ko hazkundea izan baitu. Hurrengora arte!